Nire izena Juan Solozabal Alberdi. Nik gaixo nintzen Etxebarrin, diziembrian 18 zen, 52 zen. Nire aneixape pelotara izan, hemen ordu normala zen, dana pelot izan, zesti izan. Ni umetatik, ni lehenengo zestie 5 urtaz regala usten, aia umetatik beti zesta txikitsua zozea, ze beti zesta zeitzen. Anaixen, Etxebarrin, lehenengo Etxebarrin, da gero ja nausitxu hasi gintzenin eskolan Markinek. Hemen hasi gintzenin, ibiltze gintzen Jaime Buenetxea, txikito balioar, Alkarraz zaiten duen, Eusebito, kuadrile, Katxito. Hemen erakustez gune, izena astu daugenik. Zelan zana. Argoitia da? Argoitia, hauxe beroi. Da Muñozan kantxeru, Muñozarra, Argoitia zan guri erakustez zuena. Arrepetik kantxa barruna duzan. Beran zila harritxe, hemen Markinen ametxe, lehenengo Etxebarrin beha, nik Etxebarrin beha asko. Baina gero hemen astin baten baitzet, beti Markinen. Bai, nire astiena da, eta arek jokatzen Zuluagaz. Hemen jokatzen banin Zuluaga jokatzen. Apelidu Solozabal, baina jokatu Zuluaga. Bizek? Bai, hemen jokatu benin bai. Bai, lehenengo eta biharna. Nik lehenengo gazen nintzen zerin be Zuluagaz jokatzen aban. Barcelona jokatzen aban ninte Zuluagaz, tercero. Número 1, Txutxo, Rañaga. Zagerute, ni hasi zan nire padrinu, baina neu hasi bitzuzan beti laguntzen da zen, ni afizionau jokatzen amanin, da partiduk eta montetezko izan, da bera zeitzen nintzen da ze. Gero asko, ondarrezak, herriku zan, Etxebarriku zan, Etxabe, horre danak, lehenengo herriku, gero Markineku, Txino bengoa, Bizasola, Orbea, horretan, osatu itxuan nik umetatik afiziono modun Markinen. Markinen bai, da gero baten junitzen federazioa, Madria jokatza Eusebitoa da, ni suplente junitzen, ni nago jokatu. Eusebitok eta katalana, federazioa jokatzen ben, Kampeonato de España jokatzen ben. Baten junitzen ibakarrik Madria eurek emea suplente modu. Nik horren egun etxun, amasei, olako bat. Amazazpi ez ja debuta naban, nik lehenengo Zuluaga gotu naban, Zuluaga tercero, gero ja Ameriketak honitzen nien Solozabal. Da gero Orlandon egon nintzen nien Solozabal barik moztu itxoskuen apeliduta, Solozabal barik Loza egin izten, so eta bal kendute Loza. Handanak kamiso hitxe ben, diferente zen. Bestean Solozabal, azamendik kanpona Solozabal. Debute Barcelonan 17 urteaz, izan 52 gaixo nintzen, 17, 69 nintzen, hauxe. Bai, 69, 70 zan. Egon zan denpora baten aurrelari jokatuna, baina ize denpora gutxen atzelari jokatuna. Ametxe Markinen, laborala amaitxu nabanin 17 urteaz, segidun jumintzen, Nitxe, Katxo eta amendik kuadrilla bat. Ametxe motozuen, Markinen motozuen, kontratu, Argoitia, orduan egun zerat arretxek ez du. Jun trenien, jana gorta zeinaz junitzen, baina bai Bilbotik gintzen eta trenien, ni viaje danak trenien itxun, bat kenduzi beste dana trenien itxun. Fernando Azpiri zen ozan lehenengo, egon gero zera egon zan, ondarroko bat zelan zan, Marko Erkeaga hauxe. Baina nik nintzen ima Fernando Azpiri egon zan. Orduan honenak jute zeinara gokatza, zerin danak, ondarreza, txinuke, danak hau zan, gokatzen. Bai, kuadro honena, orduan momentu. Honenak etortezin jokatzen, lehenengo juntzenin pensioien. Rambola zen eskumeta, jana akortan izena ni. Baina, Katxo, Nitxe, zein nomak, zein beste izan, zein Angelan Zabal zan, edo, baten bai, 3 gau esan, habitazio batean,
zer ginen, pensionari, jaui gaina, zera zin, aktori, teatroko aktori gero, eta pensionari negozio modun, ni honitzenan, urte eta erdiro, gero beste pentsina bat pasau nintzenan Kaile Eskudillers. Beste pelotori batzuk egote zinek eta zer, atzenengo urtinero, bai, lehenengo pentsioarien dana. Kompleto egitxe, zera, erropi, dana, kompleto. Zortzen mire besta irien. Pentsioi erropak dana geinde, 5.500 pagenten. Osea, poltsiroko horako bat ezin 2.500. Ni soldautzi naban Barcelonan, aprobetxau naban voluntarixo itxeko. 18 urteaz da, amaitxu naban nien, horrintxe hau esan, frontobia esan, zabaltzeko. Jakarta da Las Vegas. Las Vegasak guteko zen nire anaixe Martin. Baina arekatzera iban, beste kontratu bat konsegidu ban, da horren neuri zertzen belauzte egian, inaban joan, bestean Jakarta guteko nagoen, baina azkarin Vegas aguntzen. Inauguretak. Bai, guk zabaldu guen, 33. Bai, 33 dizimbre zabaldu zana. Gero guk, handik urte bide egin duen huelgie. Da botazio egin duen, da urte ban, elegidun egin duen. 10 persona guzan kanpuan, itxi, da orduan huelgie segidu, firmau, ero ez firmau. Da urte ban, boto bat itxik ezetz. Dano kanpo batu gintzen, da gero barretxek iruztuen, gu baino urtik azizin Florida nabizien, huelgan, ostabe itxeko, zerin. Baina gu bizkorra egin zen, da azkenin besti gero atzera iben, gero gatu gintzen da, dano. Nik begazen egon nintzen urte bi huelgin, da gero beste urte bi biharrin egin nintzen bertan. Da gero handik Tijuana, handik urte bi egon nintzen. Bertan, restaurante bat, maixe garbitxut, zerin honiek permisu neugen egoteko, da gero handik Tijuana jonitzen. Handi zehidu, ni 8 urtin etorre barik egon. Ara jonitzen eti 8 urtin etorre barik egon. Neureko txiaz, neute Simon Berritxugu hil zana. Apelidu zelan zan. Eskenik izena. Simon izena bai. Bizok alkarra zuen. Kortena baina, bide erdixen San Bernardino gasoline barik gatu gintzen goxeko bostan. Seko letxataztuko. Oinez gintzen gero gasolinera bat da, poto bat eskatu, handik bete ostabe gasolina da, abenturak. Baina ondo aia gintzen. Tijuanan orduan nik unitzen inan esan, Ibai, onena Ibai. Ibai munitxu beharko, Ibai azokata, Ibai Barriaga. Miamin da jokatu ganan, baina problemi ez ozio da, Tijuanan dagoen, fenomenu zana. Da geroan etortezin, Brisbanetik etortezin, jokatza. Honegean lekue, zeintzu etortzinan, txirtu, ezkeune ja izena nire, beti 4-5 urtero etortezien. Jokatzen, da temporada ditzemen, zera zarrauten bitxartien, jokatzen zen. Han $500, $600, zozalako, eta gero aparte zera, boletua. Sueldo lako txile, $500. El año, arako nintzen, el año 77. Urte bi nitzunan, bizi, Ibai, zerbeste bat Kiko Juaristi, zereko Gernikeeko, Gernike bertako erritxe zelan da, erri txiki bada, forua erratzelan da, Gernike ondu nero dagoena zelan da. Lehenengo Ameriketako partin izigintzen, Txulabistan, San Diego baina aurratxo, fronteri baina aurratxo gena, urte bete inguru, ero. Baina beti problemi, zera patzetako gabine, beti pasau genuen fronteritxe, beti 10-etik txeiba bider beti kontrola biltzegin zuen. Kotxi behitzaia, zozer egon kono bide, da, zain du behar. Da, Tijuanan topa genuen, frontean urran topa genuen apartamentu bat, fenomenu.
hiru habitazio deitzela den, fenomen, eta antxe. Las Vegasen, zerak, enpresi berak ipinizkun apartamentu bat, bueno, zer zen, estudizio bat, bakotxantzako bat. Bertan, frontoko parkinen bertan inde eguzan, ez da? Ondo, txikitu, bakotxantzako bat zen, da, ondo. Da, gero, ja, uelgi gendu nien, bardun kanpun, gero, ja, neure konture. Bai, nian eskondu initzen gaina bertan, ba. Tijuanan, afizinio gentie, aztien, bueno, esan nahi beze, baina azte azkenetan asko, ondo. Egun mazarratuko zan hau, jana gordan hau izet, baina azte azkenetan jente asko gote zan hau, zapatut ez egine. San Diegotik, Ameriko partetik betortu zan, jente tortu zan hau, azte azkenetan. Bai, zapatutan da, jente asko. Izini, niri Simon ipinizten. Nik Simon, han kostumbre izan, Simon bai esateko, Simon esatezat. Da nik danei Simon esaten duzen. Da, azkenin neuri ipinizten Simon, da hane neuzan danak Simon deituzte ikusten habenin be. Tijuana, bueno, ni honitzen, bueno, bastante zerrazan, ondinoike oingo beste azitxe zeuen. Vegas behigulzan, Vegas oin exagerau da, da ni honitzen ondinoik 3.000 habitantero eguzan, oin 3.000 esaten dauen, osea, ondinoike konstruidu barik hauen. Da, Tijuana be ondinoik bastante zerrazan. Da, martxie topera. Gu, gaina frontoien daun leku, handauzan kalik, handik beruz, dana juergi. Dana zen nightclub olako txie. Da, anegote zen martxie topera. Bai, gotala orduna anegote zen fuego. Martxia tope. Eta bai, peligrosu, bai, niri pistoli irubidara tauzen. Gero, zan pasau ezer, baina... Baten komuna zabaltzen zagar, da barrun atxurt batean moskortu da polizizin gaina. Da, eta jot, eta zanaban, adios. Da, horrentzik. Beste taberna batek urteran bat, etorte atzune, eta puntetan esatu zuen, eta jo. Bastante zera, baina, bueno, esan, ikusi naban hor, hau Baskos por el Mundo, emogena, da, lehenko modun, hobeto da hola zeman lehikixe, osea, mundo da. Bai, katego esan. Frontoi polizan. Handi gero, Orlandora honetan. El año 79. Orlando, Quincy. Nahan beste urte egin itxunen. Orlando jokatzen zen boste hilabete, da Quincy beste... Totalin bizen arti beratzi hilabete hoiz zen. Enpresa bardin esan, da pelotari bardinek ute izan bat azarratu eta besterakun. Bost ordu? Olako txoa bentoz, alako txin egin duen. Itxi gara bera hoxe bentot, ez da zedutu kotxe gute egin zen da, trastodanak hartu eta... Talakasi, gu bizi Talakasi egin zen. Talakasi izan Floridako kapitala. Da hori Quincy hauen, eta mar kilometro ero, olako bat Talakasi txek. Frontoiet Quincy izan arbola hartin hauen. Rantxo bat hauen, algun bestek izabez. Quincy herrixe hauen 10 minutxuro kotxi. Bera frontoia... Han bizien itzen, Ziloniz hil zan, Gernikeko bat, besti, Tufo, desastre, izenak gine ez. Lau izegin zen, da besti Zubikarai. Bai, nik kosineru nintzen. Gero bakotxak beren zera gau izan. Bueno, eta gehiago beste bat dauen, kosinan itxe bana, Txiloniz epe itxe bana. Nik eta Txiloniz itxe genuen kosineru. Erosketa gehizena normalmente askoran alkarra zute egin zen, da... Erosketako ez egon problemai. Baina gero ba garbitzeko, erropitxe garbitzeko ez egon problemai, han lavadora zeretan itxe genuen, gitxi gora bera, sekadoran ondo urtete ban, dobla ondo, da, venga, da pragak eta horrek koltsoian azpixen ipini, da antxe plantetxeetan. Guk jan ondo.
Nik amako zeinerin dagoen da, pixkate ikesi naban da, gero apurke, nik asko praktiketan ikesi naban azkenin. Ni unen leku danetan gero neuko zinegot, egon nahi fronto danetan, txarto nabili. Keja asko ikezutak. Bueno, begazen nik erosik naban. Plymouth Satellite, lehenengo kotxe egin naban nik. Unako kotxe handixe, jota, zaparra ditxe, bueno, jota guen, gero Tijuana beha seiru naban, beraz arretxas unitzen, da, han saldo naban, beste batik. Gero ja Tijuana ja bertan kotxekin naban dira da. Bertan frontotik urran gero, 5 minitxu oinez, Orlandon, pasan danon hartin kotxe bi erosien duzen, ibitzeko zerin, lau gintzen, bueno, batek beran euken, eta guk bezat erosien duen, da bi ez ibiltze egiten. Orlando guinzik, gero handik kontratu ametsu zen, zera, Italia zen, Milana, urte betean. Bueno, Ameriketatik ja sortzi urtein da urten nabanatik, ja orduan etorri nintzen ja ona. Bueno, Ameriketatik bertatik ja urtero torta egin zen. Orlandon, amaitzen zen Orlando Quincy temporadie, hemen iruile bete pasete egin duzen. Hemen egon nintzen, el año 80-81, bakasino ditan egotu egin zen. Gero ja 81 septiembrien kontratuan amaitzen nagan Milanako nintzen. Hasta el 82. Ez, Milana abioi nintzen handik. Baina hemen diku nintzen directamente. Milanako kontratu nik jain naban Ameriketatik bertatik. Baina han Sabino Etxani, aretxek ezautzen, bera italiana bat eskonte, han Orlando jogatzen ganeuaz. Da arek ezautzen intendente hauen Martín, exactamente, Martín. Da Martínaz behi iban berba, da urtebete indaban, da geroe kontratu goza firmauen urtebetako, baina sueldo iztotzen altzaute zartzen, bueno, ni beste kontratua konsegitzen bot, nehiot jutie. Ez oso zerin, da zeusten baietz. Vale, perfecto. Handik aztebeta kontratu neuken. Makarra juteko. Nik hasian inaban ez zautzi, eta zera. Da junitzen zautzen, bueno, yo me voy porque me habéis en esto. Da, ez eusten ez eusten la zerik, como, que no. Habíamos quedado acuerdo. Da, ez eusten egizien, nik hartu naban da juni nintzen. Milanen udi eukitxen duen States, semanen por ahí, lleve States. Zarrate, uixen nakortan. Neuen nakortan sema denpora. Bakazio eukitxen duzen, baina hile bizen ozan, hile bete. Hauxe ez dakit. States egunen bat zarratzen, Italian egunen bat. Fronto gehienetan egunen bat beti zarratzen. Hauxe nakortan, kinielap. Partidu jokatzen duzin, exhibizio modu nahitze zine publikoantzako. Nik partiduak bat honan, akortena gaina. Txarola... Markineku zanabe, Makaoko bat eskonte da. Zaheru eta nik Orbeaz. Orbea terceroa jokatu naban. Gandiaga, exactamente. Txarola Gandiaga, Orbeak eta nik jokatu nendun. 30-29 galdu gendu baina, zertatu. Handi Makahora. Makahora junitzen año 82. 82, bai, septiembre. Gandiagaz gaina, alkarraz bixo jugintzen. Jueze itxa juntzan, arepe pelotik ibarrun, arepe itxitzen Italian. Da Makahora jueze itxa eta nik jogatza. Makaoko bataz eskonte. Makaon lau urte. Denpora librien. Italian, egunera askotanan parke bat eta gute gintzen zerin, denbore bat eta zerin pasieta, eroitxe behar besteran, bai, zerin, da Makaon Makaon zehun ze temporada udan etxetik urten dez, eitxe ban beruaz. Da bestelan, orduan Makao baina hauen, hiru isla dian, Makao eta Taipai koloan zein. Baina honiek ustroibidu da barik eguen, hiru kasino duzen bakarren, nik junitzen nien. Bueno, nik junitzen nien, lau, barrexe indegun bat. Baina bestelan, honek Taipatako lan honiek, bakarrik restaurante batzuk, eta da honi egon nintzen, egin dela lau urte eroitzen egon nintzen,
Aratxelik egun ja. Ez da guztu, terrenoik zetako, jota, dana konstruita, dana kasino, begazen baino kasino behitza da. Sagrau, aratxe, ni ja, zonei, leku, guztoruen bizitzen dain leku bat, izango da, Makao. Da, oin ez zonei erregalaute. Bai, asko, anaiak gaina orduan zera zen, kolonia portuguesa zen, portuguesa itxen berra dana gehitzenak, txino eta portugues. Da portugues da Espain gitzi gora, da bertan Makaen zepeu izan jokatzen. Ni eskondu ditzen, antxe Andriaz, ni Andritz kantante izan. Kantante, betorre zen narek, bera eta aiziek kanteta, da beste niaz jokatzen pelota bat, Makaen ze bat, alkarraz urteten duen gabin pasita zerin, da aretxek atrapozkoen bisok eta aizta bisekin, bata Ameriketan da, nahi hemen. Txino nik bai hiru lau erba, zerbezi izkatzeko petxau, jako petxau. Zerbezi hotza, hori zera eta pataxen dibitzeko perba batzuk, azte dugat. Hori jako petxau zeko dutxataztu. Inglesa bain defenditzeko pixkat, zera baina defenditzeko, entendi dute itxotazko. 70-tik unitzenetik, nik entot danak atza etorri arte, geisha gamonik izto pasau nik hasta el año una etorri entzen 90, o sea que desde el 77 hasta el 90, o desde el 70 hasta el 90, danak hemen. Euskadin ez, hemen ez jokatu bat hemen. Profesional bat hemen. Nik ikusteko, nik jokatu ez dutena, baina ikusteko polizien agenti pelotari jokatzen, Uespaniz, baina zarra, lehengo zarra, lehengo eguna. Gero barriztu benin, desastre gatu zen. Nitzako politxena asko betxik hasi zen. Ikusteko pelota jokatzen. Danetek. Gero Orlando, naturala zen, zera, Makao guztetan, Makao nitzako frontopo hona zen, ni guztetan. Bastante bizitzen da, ni Makao guztoren, ni bizitako leku txikizi guztetan. Etxata guztan, ni Milano etxatan guztan, ni Milano nago guztan. Da Makao ordun, oinez, oin erregalautu bestu nahi. Baina ordun hon dinek ezeuen, ezebez. Da, zan nitzako fenomenal. Bai, ordun nintzen, begaz be, bai, begaz, nik unitzen leku zera zan. Ondin, ezebe ezauen konstruit, ondinek dana berdieguena. Lezinoi jokatzen bai, pelota zurrin bibider, okertu egatu zen, baina apurtu ez duzen, okertu bagarrik eta hola bota eta aparta. Gero lezinoi betikoek. Txarrena, mitxe eskuturriak inaban, begazen egon itzenik, da pintxazu zartu zen, ipini pintxazu eta pixago nire jokatza. Da handik 6 hilabeta, ez eusten, 6 meses, taraz bien. Exacto, 6 hilabeta, egun bi gora beran, ostabe, sartu naban da, gaur arte. Giarren azartago izan eta santo remedio. Gero lezino normala baina ez dut eukik, intendentik. Onik, nik pentoka, bat bez. Ona bai, baina, are gaurrena doi eta azken izena. Ni begazen, belaustegi eukina ban. Belaustegi bastante txarra. Izan, guri kainin mozkoan. Tijuana egon itzena Alberri, aizena noa gortan, Alberri, ona. H onena. Orlando egon zena Etxaniz, Santi Etxaniz, txarra. Zera, gainazan, Milanen hori be, arek gauza bat esaren duen da, berba egin duen, da gero, berak eizten montausten folioia, zera, eta arek ezauken zerik. Arek kulpi beti bota duzen destiai. Zeu problemi, arek. Bestelan, zera zan. Makaon zein hauenan. Hau, katalana egon zanan. Blener, bai. Pizkate zera, berana, harik izmanik problemaik. Problemaik izkotzen duen moten, jazta. Ni Barcelona nire.
voluntarizio. Lantzik minez inizeten aban jun, ibel guardizi toketa oso zer da, abizia hon biarretzeten aban da, kanbizut, da azkenin atzeningo, honitzen azkeningo betero jokatu barik. Beti hauen kabo izten, da kabo itzen izune guardixa bat, guardixatan, bueno, da gero ja atzeningo 6 hilebetik ondo. Kabo primero izten, da orduan gobierno militarra bituzten. Han, como suboficial, da han fenomeno, han jefi neunitzen da, osea, han ondo pasona bat. No beren problema jokatzeko. Ni eskondu nintzen Makaon, da Andrie Filipini da. Zera, kantanti izan. Bueno, bai, grupo batek kantete ben, honek, aban da kanzinoi kantete zuen berak eta zera gaizti bisek hausan. Nirez ez derue politxezan, beti, da nitzako gonena. Nik kanbizeuna, nonos beste zestan bat espanak zera txarto bitzen, da politxanaz fenomeno. Lehengun bai, zerin, baina gero ja modelu egin den eukenin, ja berak, ja bagixen, ja, modeluaz aretsa zeitxe bat. Bueno, segun ze frontorako, igual fondo behitxua atzin, o fondo behitxua aurrin, depende, fronto ipe diferentik izetezin, diferentzia emizio na fronto batetik bestera. Honenak, hiru aurreleronak, Orbea, Txino, da Ondarrezan, atzela txutxo, txurruka, da gero horre bisoken dute, horre bilo bat egon zine, hona guaritak eta hor pilo bat egon zine gero, baina honenak txutxo eta txurruka. Bueno, tximela, espetakulara. Tximela espetakulara zan ikusteko espeziala. Epoki onauti banin, hase besti. Programak baten bat dauketan, Orlandoko batero dauket zerin, baina Tijuanati daugaz programa batzu betxuk. Anedotie bat zera, montxak orduena gaina Tijuanan zerin. Tijuanan egin bueno, bertan Tijuanan, Mexiko tekaten, montauen hau Pamplonada esatotzena. Hemen Pamplona hitzen da moduen, enzierrue. Lehenengo zeitxe bena zan orduntxe. Entera hau egin zen, da Tijuanatik tekatera, hauen kotxin ez daitz ordu bete, perri, hola bat. Da, ezagen du, bueno, junen biot. Hartu ben duzen, preparan duzen prakazurizek ezeran, dana zerin listo, da lagun bat gaun el pato, zera, Polesian jefi zan. Torri zan bile, da, danok junintzen arut. Egune paseta. Aile bintzen da, jode, inobetz, kristo pasetan, inobetz da, mezerin. Azken nine parkeo bindunan, kalik nina, zarra, baina bera Polesi zan da ezoen problema. Itxi banan kotxi, anauzan danak itxitzen. Toru soltau duzen. Eta danak isili, lehen gurtizan. Inopez, nizabita, gui aprautu egiten boti, ardauaz, da topera. Da tanok, zuri jantxe, zera, eta aile hau bintzen, akzigintzen, akzigintzen kantetan, 1 de enero, 2 de enero, da zera, bueno, montauzuan kristo bat, telebizioi gauzan, Ameriketatik etorritxe eta danak izkuen lauro jut oineze kalinzier, kantetan, da grabetan, urte gendun, telebizioi guztitxetan urte gendun, da handik aurra gero urtero hitxe ben, da frontora deitxu hitxe ben, pelotari zein fundeixen animo ipintzeko zerien oitzen zuen. Gu ja ezintzen, ni ja kunitzen handik eta, baina lele gurti hasi zen, fenomeno. Handak beton dinek, periodikoko fotografizak eta daugaz, eta euskizenak, orduan. Nik gero hemen txikusten itxuenetik gaztetan, da atzenengo handik etorren itzenin. Hemen atzenengo ikusi nabana gaina, akortena, atzenengo Durangon ikusi nabana, Juaristi Txutxo, Txurruka zan zaheru, ena akordan delanteru kontra izu zein zan. Akortena, da lehenengo ikusi naban Txurruka intxistu goten. Palo bi goten, joz zileko, sekulo palo bat ezaren joten da. Betana zertu zunde. Sekulu txataztuko, Durango, baina hori elaino, gero ja Makaotik, Makaon ja frontoi, zera, gugan
dolarretan pagetozkuen, baina ja ez zuen bertako dirun hasi bizkure pagetan, sueldo bagatu bizkola nahi bagindun gatu, da, gero, orduntxe zeuzkuen Filipinazan nahi bagindun, frontoi zabaltza bizela eta. Hori el año 86, Cebu zabaltzeko sala. Arreglau gehi behen, da zenik. Gazan, bueno, orduan Cebur eta jugintzen, akorretena, Aduriaga, Argote, Casaliz, beste mexikano bat, Raúl de Nau, beste egunen. Da, egoin zen, ixe urte tardi, ixe izen, pagau itxo zuen, da, partidu, geze binozko partidu jokatu, eta ensaia ixe egunero, eta antxe. Jenti dute, baina azken izan zabaltu, eta pagasa. Gero ja, ostale, Samoanga joan zen, da, montauen dune tabernatxu bat, zerin, da, pixkaten, baina, esan zen, Andre, bueno, hemen gauzi ez da zerik eta goizan Euskadi ere biarra, zerin, etorri gintzen, 90an, etorri gintzen ona, oin esperantzi dugu, ostale gara juteko. Hoxe nio, baina, gauzi txarto da, ondi nire zera, koronavirus da. Nik askoik ez, ni 7 urte bakarrik nitxunan Ameriketan da. Ez, hemen txedeko ez ereku eta hemen dut Ameriketako. Ostabe jaixiko banezak eta zerin, ostabe galotarixe. Seguro, ni ondo bizi izena 30 urtein baintzet, fenomeno.